Kaixo guztioi, bideo honetan jarraituko dugu notazio zientifikoan adierazita dauden zenbakien arteko eragiketekin eta sartuko gara batuketetan eta kenketan. Eta horreratzen dizuet zailagoa edo, maila zailagokoak direla hauek biderketak eta zatiketak baino. Beraz, pizkat komplikatzen da. Argi izan behar dugun lehenengo gauza. Hemen dauzkagu bi zenbaki eta gehiketa. Gehiketa edo kenketa begiratzea agertzen denean, begiratu behar dugun lehenengo gauza da, hemen agertzen den berretzailea. Bi berretzaileak berdinak badira, ondo goaz. Arazoa ez da oso larria. Beraz, zer da egin behar dena, bi kasu horietan, jarri behar dugu alde batetik zenbakiak, 5 eta jarri behar dugu erdian, hemen agertzen den eragiketa, kasu honetan gehiketa, 5, gehi 4, bider, 10, eta nola biderketa edo zatiketetan zerbait egin bazen zenbaki hauekin. Gehiketa edo kenketa agertzen denean, helburua da biak berdinak izatea eta berdinak direnean hemen jarri behar dugu eta listo. Ez dugu egin behar bata gehi bestea eta tentazioa izango duzue, hau emasei ematen duela, edo batak bestea ez. Horrela geratzen da. Hemen agertzen den zenbakia izan behar da hauen bien berdina eta hau gertatzen da hemen batuketak edo kenketak ditugunean. Beraz, jarraitzen badugu, daukagu 5 gehi 4, horrek 9 ematen du, 9, bider 10, ber 8. Notazio zientifikoan adierazita dago, beraz, stop, bukatu dugu. Hau izan da lehenengo maila. Bigarren maila honetan, bi zailtasun jarraitu da. Alde batetik negatiboa dela, oso antzeko izango da, baina hemen positiboa jarri beharren negatiboa hartuko dela. Horrez dago, zailtasunik baino orain fijatzen bazarete, negatiboa edo positiboa zegoenean, esan dizudanean, orain begiratu bazaruten zenbakiak. Eta kasu honetan ez dira berdinak. Beraz, gorriz jarriko ditut. Beraz, lehenengo arazoa badaukagu. Gure lehenengo helburua zein izango da, bi zenbaki hauek berdinak izatea. Bi aukera aukazue, edo 5, 6 bihurtu alduzue, edo 6, 5, zuen aukera da. Baina ni normalean egingo dudana izango da mantendu txikiena. Hau da, nola 5, 6 baino txikiago den, 5 hori berdin kopiatzen dut. Hau, berdin mantentzen dut. Eragiketa baita ere, eta hemen parentesia. Hau honen berdina da, badirudi 3 dela, baina ez 5 bat da, bale? Kopiatut berdin, zer txikiena berdin kopiatzen dut. Eta handiena, egingo dudana da. Hemen, 10 ber 5 jarriko dut baita ere. Bale? Eta, esango diozu zuen buruari, bale, majo, baina hau aldatzen baduzu, ez da zenbaki berdina. Ados. Segin dut 6 5 eman dut. Hau da, jeitsi dut zenbakia, txikiagotu dut. Beraz, zenbaki hau handiagotu behar dut. Errepikatzen dut. 6tik 5 egiten duana da jeitsi. 0 bat kentzen diot. Beraz, 7,2ren kasuan egin behar duena da handitu, koma mugituz. Beraz, koma eskumara mugitzen dut. 7,2, 72 bihurtzeko. Eta hemen dago koska, hau ulertzen baduzue, ulertu duzue notazio zientifikoak batuketa eta kenketekin. Orain bai, bi zenbaki hauek berdinak dira. Eta orain nola berdinak direnez, aurrera egin dezakegu. Jartzen dugu zenbakiak alde batetik, 72 ken 50, bider eta gogoratu. Nola bi zenbaki hauek berdinak diren, bakarri jarri behar dugu zenbakia bera. Ez dugu ezer egin behar horrekin. Orain, 72 ken 50 dira, 22 bider 10, ber 5. Bale? Baina, nahi dugu notazio zientifikoan jarri. Beraz, koma aldatu behar dugu, 2,2, bider 10 ber, hemen koma mugitu dugu eskerrera, hau zenbaki hau egin dugu txikiagoa, beraz hau handiagoa, 10 ber, 6. Eta hau baia dago jarrita notazio zientifikoan. 3. mailan gaude. Hemen jarri ditugu zenbakiak 10rekin, pizkat zailtzeko, eta hemen 5 eta 7 ezberdinak izateaz aparte, ja haien arteko diferentzia ez da bat, baizik eta bi. Eta ikusiko dugu zelan konpontzen dugun hori. Bale, esan bezala, zenbakiak ez diren ezberdinak, geratzen gara berretzaile txikien daukan adierazpenarekin, kasu honetan hau, gehiketa eta parentesia. Eta hemen jartzen dugu, 10 ber 5. Zer da gertatu dena? Kasu honetan, txikiagotu dugu. Baina txikiagotu dugu 2 aldiz. Beraz, hau handiagotu behar dugu 2 aldiz. Eta handitzea da, koma eskumara mugitzea. Nola hemen zenbakia 2 aldiz egin den txikia, hemen koma 2 aldiz mugitu behar dugu. Eta 2 aldiz mugitzen bauzue, 7 geratuko zaizue. Orain ja dauzkagu biak, zenbaki berdinarekin, beraz orain egin behar duguna da, alde batetik zenbakiak
1,32 gehi zazpi, eta hau bider 10 ber bost bakarrik. Gogoratu, ez dugula ezer ezberdinik egin behar ditugu, ez batu behar, eskendu behar, da berdin izatea eta mantendu. Orain honek ematen dugu 8,32 bider 10 ber bost. Eta honekin nahikoa izango genuke. Orain esalduko dugu, azkenengo bat, honekin zerikusi askorik ez, zerikusia dauka, da extra esango genuke. Vale, orduan, daukagu ariketa bat, berdina, kenketa, extra honetan berdin dio kenketa edo batuketa denez, sin más. Garrantzitsuena dena ikustea. Alde batetik, 5 eta 17 ezberdinak direla, eta hien arteko diferentzia oso handia dela. Imaginatu esaten dizuetela. Zue daukazue, kamioi bat. Ni marrazten oso traketzen naiz. Kamioi bat daukazue, eta bere gainean justo jartzen da euli bat. Eulia edo ez dakit zeintzura, jarriko dut beste kolore batekin, eulia. Vale? Eta kamioiaren masa da izugarri handia, eta euliarena izugarri txikia. Eta galdetzen dizuete, zenbat pisatzen du kamioiak gehi euliak? Zuetariko askok, esango zuen, kalkulatzen dugu kamioia, kalkulatzen dugu eulia, batzen dugu eta baten digula. Eta erantzuna zuzena da. Baina, egiten bauzue hori eta gero borobiltzen bauzue, ikusiko bauzue, emaitza dela kamioiaren berdina. Hau da, kamioia hain da pisutsua, hain dauka masa handia, eulia gehitzea ez dio aldatzen masa modu garrantzitsu batean. Eta horrelakoetan esaten dugu euliaren masa arbuiagarria dela. Arbuiagarri. Baita ere erabiltzen da mespresagarria. Horrek esan nahi du, ez dugula kontuan hartu behar. Eta hau da hemen gertatzen dena. Daukazu 7 bider 10 ber bost. Eta hemen 6 bider 10 ber 17. Hau da ikaragarri handia honekin alderatuz. Hau izango zen eulia eta hau kamioia. Euli bat kamioia eta horrelakoetan hau egiten da. Zuzenen esaten dugu, hau 0 balio duela. 0 balio du? Ez. Baina honekin alderatuz, hain da txikia 0 dela esango dugula. Eta, orduan, emaitza izango da, -6 bider 10 ber 17. Eta listo. Eta horrekin nahikoa izango zen. Nahi baduzue, egin froga, jarraitu orain arte erabilitakoak, baina kontuz, ze hori egiterakoan, 10 ber bost da hau baino txikiagoa, orduan hemen kopiatuko genuke berdina, hemen jarriko genuke 10 ber bost, baina hemen 12 0 jeitzi ditugu, beraz, 6 honen atzean 12 0 jarri bar ditugu. Eta 6, 12 0rekin dira 6 bilioi. 6 bilioi gehi zazpi dira 6 bilioi eta zazpi. Zuek imaginatu, dauzkazuela 1000 euro, eta kaldean aurkitzen duzuela sentimo bat. Galdetzen badizuete zenbat diru daukazuen, erantzungo zenukete 1000 euro eta sentimo bat, edo 1000 euro. Hau berdina da. Matematikoki kontuan hartu behar dau? Bai, baina borobiltzen bagaude eta geratzen bagara bakarrik bi hamartarrekin, hau lehenago edo beranduago kenduko dugu bidetik. Beraz, segitik ez dugu kentzen hasieratik. Eta truko bezala edo begiratzen baditugu hemen agertzen diren zenbakiak, hau eta hau, kasu honetan 17 eta 5, egiten dugu kenketa. 17 ken 5. Haien arteko ezberdintasuna 12 da. Ezberdintasun hau oso handia, beraz, erabili dezakegu kamioia eta euliaren ideia. Baina galdera da, zenbateko distantzia egon behar da handia dela esateko? Gutxi gora bera. Bien arteko distantzia 4 edo gehiago bada, esango dugu kamioia eta euliaren kasuan gaudela. 4 baino txikiago bada, erabili beharko dugu orain arte ikusitakoa.